Bideo hauetan ditudan baraja artistikoenetako batzuk erakutsi nahi dizkizuet. Hauek Artemis kartak dira eta ikusi dezakezue artelan bat dutela ezkutuan. Gertutik begiratu arte ez da antzematen, zenbat detaile daukan ilustrazio honek. Eta behin hau ikusita goazen kartak irekitzea. Atzekaldek kriston detaile pila daukate, ilustrazio oso txikiekin. Eta esan behar nuen barajontako batekoak oso bereziak direla, baina egia esan karta guztiak dira oso bereziak. Ez dago baraja arruntu batekoa dirudien kartarik. Eta agian horregatik ez dakit oso baraja ona den magia egiteko, azkenen ez antzematen karta bakoitza zein den. Datorren astean diseinatzaile berdinek egindako beste baraja artistiko bat erakutsiko dizuet. Ordura arte.